Gabon, Arriz, Gabon. Gabon, ilazki, Gabon. Euskaltzaleen topaguneko lehendakaria galderasko airean, zalantzasko, eta batez ere jakin nahi dugu, bat, ze gertatu den, zer ulertu behar dan gertatu denaren inguruen, ze ondori izan ditzakeen, baina ze gertatu da, danok ulertzeko? Banik uste, azken batean gertatu da, euskararen biziberritze prozesuaren zat ezinbestekoak diren, eta giltzarri diren bi esparrutan, administrazioan eta irakaskuntzan, biziberritze prozesu hori oztopatzen duten eta kasuren batean nola aplikatzen denia ezinezko bihurtu dezaketen erabakiak hartu direla. Gainera erabaki horiek hartu dira, ba gehiengoen iritziaren kontra eta orrun horrek sortu du alarma sozial bat euskaldunon eta euskaltzaleon artean. Iragarpenik txarrena bete da. Ba, bai, Frantziar estatuko kasuan, bai, eta nik uste momentu batean molak legea onartu zenean, eta jakin genuenean atzera bultzatu nahi zen artikula bakarra izango zela, horrek lasaitu bat ekarri zuela, askoren artean behintzat, eta behar bada ba, lege kontuak eta asko menderatzen ez ditugunon artean, baina bai, ematen zuen, jontxo, ba, azkenian murgiltze eredua, zabaltzeko aukera izango da Frantziar estatuko hizkuntza gutxien artean, ez? Horregatik kolpe latza izan da batean ez bakarrik baztertzea, baizik eta konstituzioaren aurkakotzat jotzea. Eta uste dut horrek gaur egun sortu duena da egonezin bat, batetik azarre ikeragarri bat eta beldurra eta kezka. Ez baitakigu oraindik nola aplikatuko den hori. Esate baterako, nahikoa garbi ikusten da, eta Blanquert hezkuntza ministroak egin dituen adierazpenen arabera ulertu liteke, ba, eskola publikoetan eta hezkuntza publikoetan hasita zeuden esperimentazio bideak itxingo dituztela, baina zer gertatuko da, zehaskarekin, diguanekin edo kalandretekin, ez? Ba, euskeraz edo bretoieraz edo oksitanieraz ari diren eskolekin. Ba, une honetan ez dakigu. Tokiko hizkuntzen kontra, Kike, baina kasu honetan hizkuntza gutxituen kontra. Bai, hizkuntza gutxituen aurkako neurria da, eta hor, gainera, testua irakurtzen balima da, oso garbi arrazoituta dago, eta esaten du, simpoz l'usage du frantze. Alegia, imposatzen da, frantzesaren erabilera zerbitzu publikoarekin zerikusia duen guztian horregatik, horren ondorio zuzena da, beraz, eta arrazoinatzen du, esan ez, murgiltze ereduak ekartzen duena da, ez bakarrik hizkuntza irakastea, baizik eta hizkuntza hori izatea hezkuntza sistemaren erabilera hizkuntza nagusia, eta baita ere komunikaziorako bultzatzen den hizkuntza, ez, eta hori esatet, hori ez, hor, frantzesa gailendu behar da, ez. Oso-oso zorrotza eta gordina da, esango genuke, hartu den erabakia, ez? Eta gero ikusi behar dugu nola eta nork hartu duen. Gehiengo zabal batez onartu zen molak legea, nik uste denok harritu gintuela gaina zer nolako lana egin zuen bai molak eta bai beste hainbat diputatuk lege hau aurrera ateratzeko, gehiago haundiz atera zen, ia familia politiko guztietako ordezkariek esan zuten bai ez, baita Macron beraren aldartiko ordezkari batzuek ere, eta hor gero, etorri dana izan da, gobernuak berak eta gobernutik bultzatu dela lege horren aurkako prozedura guztia. Eta ikusten bali madugu zeintzu dauden hor konstituzio, konseilu horretan, ikusten dugu hor buru daudenetako batzuk, ba aurretik Macron, bueno, Balsen gobernuetan ibilitakoak eta badirela, ez? Interesgarri hau, hurbiltasunetik euskaldun moduan, esango dugu, bueno, oinarrizko eskubideen kontrako erasotzat hartzen dugu, euskaldun moduan jabetzen gara ikastolen lana oztopatzen bada eta euskararen transmisio hori konstituzioaren kontrakoa baldin bada, zen mine egin dezakeen ikastola da momentu honetan transmisiorako leku ezinbestekoa, Iparraldean. Bai, eta horra adierazpenetan oso-oso izuko gorrak entzun ditugu, Jean René Etxegaray, eta ez da persona erradikala esango genuke, eta tokian tokiko hizkuntzen kontrako gerra deklaraziotzat hartu du. Hain zuzen ere ikusten dalako, Frantziar estatuko hizkuntza gutxituak oso-oso etorkizun zaila daukatela, baina etorkizun hori bermatu dezakeen elementurik nagusien hain zuzen ere, hizkuntza dela.
eta hezkuntzan, hori bermatu dezakeen bakarra murgiltze eredua da, eta hori ari gara ikusten. Iparraldean ere gehiago, iparraldean ja, ikasleen 10%, ja murgiltze ereduan genukan, eta bueno, eredu elebidunetan beste 30%. Horiek ikeragarrizko kopuruak dira konparatuta Frantzia bereko beste hizkuntza gutxituekin. Beraz, gainera hemen nik uste dut iparraldean sentitu dugula denok, sentitu dutela ere, biziberritze prozesu hori ja posible izateko puntura iristen ari zela, eta orduan hau esango genuke aizkorakada bat da. Prozesu horren kontrako aizkorakada bat. Bueno, lehen entzuten genuen bezala, oraindik ez dakigu oso ondo zer ondorio konkretu ekarriko dituen honek, baina egia da, ebazpena irakurrita, estatuak aukera guztiak dituela, diru laguntza guztiak eteteko, konstituzioaren aurkakotzat ja jo duelako, eta bar, orduan. Hor, esperantzarako heldulekua, esango nuke, izan dela, Frantziar estatuan zer nolako onarpena izan duen Molaken proposamenak. Bai politikoki, baina esango nuke baita ere, ba beste hainbat gizartera gehien aldetik, ez? Joan den asteburuan, Le Monde egunkarian 200 pertsona ezagunek sinatutako artikulu bat azaldu zen, hain zuzen ere, hizkuntza gutxituen legearen defensan eta jarritako kontrako bide horren aurka esango genuke, ez? Entzun ditugu egun hauetan, naiz eta Konstituzio Kontseiluko parte den Bordeleko alkatea, Alain Juppé, esate baterako, Akitania berria departamentuko presidentea, Alain Rousetek, kontra egin du. Hartu den erabaki honen kontra azaldu da. François Bayrou hezkuntza ministroa izan zena, eta ikastolekin hitzarmena posible egin zituen ministroak, eta Modem alderdi zentristako burua ere oso kontra azaldu da. Orduan, badaude hor, zantzu batzuk esateko juntxo. Honek, ze bilakaera politiko izango duen, ba ez dakigu ere. Euskararen ikuspuntutik gabiltzalako hitz egiten, baina Paul Molac, Bretainako diputatua da, eta bestelako errealitate batzuk ere badaude Frantzian, badakite onintzen baita esate baterako, badakite maikoek ere parte hartu nahi dutela. Testu inguruaren oso interesgarria galdetuko dizut, ze testu inguru eta datorren hau, telburua, haber, ez zabatzea izango den identitate hauek guztiak, onintza? Bai, bueno, nik edo zelan ere, honek ekarriko dituen ondorioak baino, iruditzen zaita, kaso, hausnartzekoa dela, ez genuen espero beti esan dugu Frantzia oso estatu zentrista dela, eta esaten egon zaren moduan, Kike, ba, Frantziako estatu osoan, eta bai legea bera onartu zenean ere, baino izkorik eta onarpen gehien edo ikusi genuen, ez? Ba, Frantziako politikari askoren aldetik, aldeko bozkak egon ziren legea onartzeko noski, eta orain ere, bueno, badago erantzun bat edo ahots asko daude orain hartu den erabaki honen kontra. Iruditzen zaizu edo ez dakit, esan genezakeela urte askotan egin den lanaren emaitza izan daitekeela, ba, Frantziako estatuan hizkuntza gutxituekiko aldatzen ari den mugimendu guzti hori, eta horrek esperantzaren bat ekarri dezake hau dena ondo amaituko dela edo daitekeela. Esperantza hori nik uste euki genezakela, izan ere egon da bilakaera bat, eta iparraldean ikusi dugu. Iparraldean momentu ondan hautetxe guztiek bat eginda agertu dira, prentzaren aurrean esan ez, denak aurka gaude, hori pentsatzina zen duela urte batzuk, pentsatzina zen bezala, hor parlamentuan hartutako erabaki hori eramatea ez, guain erabaki hori lortzea ez. Guain, zer bilakara izango duen, badakigu, Frantzia oso jakobinua ere badela, eta jakobinismoak sekulako indarra duela, eta jakobinismoaren erantzuna izan da, jokaldi hau. Konstituzio Kontseiluaren presidentea, Loren Fabius da, Loren Fabius Manuel Valtzen ministroa izan zen, Macron izan zen Manuel Valtzena, eta Manuel Valtz Espainiara etorri zenean politika egitera, entzun genion, murgiltze ereduaren kontrako adierazpenak entzun genizkion, eta entzun genion, bueno, kasu hartan, batez ere katalanaren, baina baita euskararen inguruan, eramaten ari zen hizkuntza politikaren aurkako adierazpenak, ez? Orduan, hor ikusten da, badagoela nukleo bat, oso indartsua, oso ondo kokatuta dagoena botereetan, eta bere piezak oso ongi mugitu dituela, erabaki hau hartze dine. Amaitzeko eta zemezurekin amaituko dugu? Bueno, estrategia bateratuak ez dakit,
baina bai ikusten duguna da, norabide bat daukaten erabakiak direla hauek, ez? Ez dira berriak ere, badakigu, juridikoki ere, hizkuntza normalkuntzaren aldeko hainbat neurri, errekursoak izan dira, kontrako erabakiak hartu izan dira, horiek ere batzuetan atzera egin dira, joko hori beti egonda hor, eta badakigu ere, ba, epailean artean, eta badagoela hor joera bat, ba, hizkuntza normalizazio prozesuak murrizteko eta gerarazteko bueno, gogoa ere zenbaitengan egun badagoela. Egin kontu gainera azkenengo urte hauetan, esango nuke, oroar, eta Europako hainbat estatutan, Frantzian eta Espainian ere nabarmen, homogeneizazio kultural eta linguistikoaren aldeko joera batzuk ere handitu egin direla. Aspaldi, ari gara entzuten, Espainian ere, ba, murgiltzer eruaren kontrako diskursoak, eta bueno, horrelakoak aspalditik ari gara entzuten, ez? Irungo kasuan, gertatzen da, nik uste, hartu den erabaki horrek, epai, eman den epai horrek, eramaten gaituela oso atzera. Agia, alegia, gauza bada, ez da baidan jartzea, ea hizkuntza eskakizunak gehiago edo gutxiago behar diren, ea proportzioak ongi jarrita duen, ala ez. Epai honek, ez du hori esaten, epai honek hori guztia hankaz gora botatzen du, eta eramaten gaitu beste jokaleku batera. Alde batera utziz, jada onartuta dauden legeak eta onartuta dauden dekretuak eta arauak. Eta eramaten gaitun jokalekua da, euskara hizkuntza bazterreko eta bigarren mailako bat izatera. Oso garbi jartzen du, nahikoa da, udaltzainen artean, bikote baten, bat balin bada euskara zakiena, pues, haren gana zuzendu, eta talde bat balin bada, pues, bateren batek balin badaki, pues, horrekin nahikoa da. Horrek hankaz gora jartzen du, azkenengo hamarka dauetan eraiki den prozedura guztia. Nun, ikus dezaten, asunta oso oso simplea da, eta da, hizkuntza eskakizuna nola jartzen dira. Udalerri batean, zen badira euskaldunak, gehi, euskara ulertzen dutenen erdiak, demagun, Irungo kasuan. Euskaldunak 140 dira eta 120 ulertzen du. Beraz, 140 gehi 110, 150 lanpostuen 150ak hizkuntza eskakizunak behar ditu. Baina udala da erabakitzen duena ze lanpostutan aplikatzen den hori. Ikusentzulek ere, bueno, ba, euren mezuak bialtzen ari dira eta geurekin parte hartzen eskerrik asko, asko direlako iristen diren mezuek. Azkena, Kike Monarriz, geuze bat badau, eta sututan hauen inionekin gaiekin, zeuentzun, eta purtsuet, bueno, bala saitzen naiz, badaukazu eragin hori nigan, zeme zurekin geratuko gara, gertatzen ari den guztiaren aurrien, eta ditugun beldur guztien aurrien, zer egin aurrera begira? Eta Paul Bilbaok, larun batean esan zuen bezala, bada batasunerako dei bat, uste dute askotan esan dugula, gure hizkuntza komunitatea ez da txiki-txikia, baino ez da handia, eta indar guztiak behar ditugu euskararen bizi berritze prozesua aurrera namateko. Eta ikusten ari garen era honetako erabaki eta erasoen aurrean, zenbat eta batuago, orduan eta indar gehiago egin ahal izango dugu. Uste dut, Baionan ikusi genuen argazkia, aldo horretatik oso itxaro penezkoa izan zela. Eta bestetik esango nuke, ikusita batzuk hizkuntzaren bizi berritze prozesua murriztu nahi dutela, mugatu nahi dutela, bazter batera eraman nahi gaituzela, horretan eman genezaken erantzunik egokiena da, euskara ahalik eta gehien egitea, eta euskara, euskaraldian esaten genuen bezala, euskara gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan egitea. Eta gaur, hemendik, hegoaldetik ere, esango nuke, mugak gainditu behar ditugula, eta iparraldeko anai eta arrebei gure sostengu guztia adierazi behar diegula. Larun batean ez dakit deno joan ahal izango dugun Baionara. Baina hor ere badago Zehazkaren 5. lizeo bat eraiki ahal izateko diru bilketa bat, eta hori mundu guztiak egin genezake. Hor herri urrats egin ezin zenez, ba, boga kanpaina jarri zen martxan, eta behira, pues hor laguntzeko aukera ere badago.